astelenean gaurko neon biltzeagatik, gaurko agerraldiontan, edo agerraldionen helburua da, erremontea sustatzeko Hernanin, eragile ezberdinek edo sinatuko dugun hitzarmenaren berri ematea. Bai? Nire eskubitara dago kronikaren izenean Leire Goñi Iradi, nire ezkerretara hori agindik egina ma enpresaren izenean elorazkari gisa Xavier González Moreno, eta erramiko udalaren izenean nire Luis Josta Gozamena alkatea. Hala ere, esan arra da, gurekin ez da maian ez egon, baina gurekin da paula ere, indika bat betxea urta bizkaia, bera, erremontista profesionala da, egun, bueno, punta puntan da bilen, erremontista, eta ez da maian ez egon, bera ere, garrantzitsu bat da, gaurko agarraldi honetan. Bai, esan bezala, sinatuko dugun hitzarmen honen helburua, bai, Hernani erremontea sustatzea du helburu. Bai, erremontea maila profesionalean pentsat eta egunerokotasunean jokatzen den frontoi bakarra da Galarretakoa. Beraz, Hernaniko kirol jarduera importante izateaz aparte, kultur ondare berezia da erremontea guretzat. Eta guri, bai udal bezala, bai Hernaniakoi erritar bezala dagokigu ondare hau, kirol hau, kontserbatzea eta zabaltzea. Horregatik, udalak konpromisoa hartzen du pelota modalitatea erremontea ezagutarazteko eta honen afizioa sustatzeko gure herrian. Lehendabizi eskerrak eman, nahi udalari, nabarari, kronikari, ba, atzaren da, udara atera garrik, ez? Horan hindi miatabako, elburua, atzarenarekin, beti izan da, ba, Hernani eta erremonten arteko lotura hori pixkat sentotzea, ez? Eta zabaltzea. Horrun, bueno, azkenean, garrarretan, ba, leku berezia edo bakarra da erremontean jolazten dena, Hernanin dago, eta pena bat da, Hernani harrek esentitza da erremontea pixkat beraiera dela. Horretarako, ba, bueno, ekimen desberdinak, errestasunak eman behar dira ba, erremontea esautzeko, eta horregatik, bueno, esautzeko sarrera murriz edo edo du, berroetan bat, eurogei bat ba, murriztuta, eta hori, bitenearekin, jun, erabutsi, eta Hernani harra da bazara, horren deskontua izan duzu. Eta beste aldetik, noski, ba, gaztentzat, afizioa, ba, pixkat, sustatu. Ez? Bai, ikusten ikusten horretan, eta bai praktikatzen. Zuk esan duzun bezala, ba, udalekuetan, ikastoretan, ba, galarretan, edo bertan, ba, praktikatzeko aukera izan. Ez nuen, bueno, ahaztu nahi kronika. Azkenean, gure izanak eta gure mezuak kronika bitartez, ba, mundu guztira heltzen da, eta gai beti prestatu dira, erremontearen ba, asuntoak zabaltzeko eta jendeari erakusteko, ez? Beraz, guretzat, eskerrak. Eta zaldun bezala, hitzarmena larunbatan hasiko da, larunbatan erremonte egon daukagu, egun oso polita, bertan ba, pilotari guztiek kantxan esatzen dira, partidu bereziak dauzkagu, eta partidu ez gain, ba, ikuskizunak, zozketak, ere, nintzat, eta azkenean nintza. Eta sarrera doain da, zergatik doain, nahi dugulako jendea ba, lehen da biziz gutxienez, galarretan datortzea, eta erremontea zer den ikustera, gero, norroik bakotik etortzen balin bada, pasatko hau zu. Erranin, ba, gauza oso eta interesgarria daukagu, erremontea bezala, hemen bakarrik ikusi daiteke, nintza da, nintza da, nintza da, nintza da, hori amendiri, ba, kronikarekiko garatzeragatik, bai zintzen tokiko edabide erritarrekiko daukaten harreman zintzen eta garratuko horretan sinisten degulako eta kasunetan ere horretan zintzen dugu.
eta baita ere herri honetako ondare kulturala eta ondare soziala eta kasu honetan ba herri bitxia daukagu erremontea hermaniko berezitasun bat ere badalako eta zentzu horretan ba kronikak horretan erari nahi du ezagutza hori zabaltzen hain zuzen ezagutza horrek laguntzen dutako eraberean ba ezagutzen dut hori zaintzen maitatzen eta sustatzen eta bultzatzen dut horrek guztiak ere ba herriaren kohesioan eragiten du eta nolabait ba guztiarekin helburuekin bat egiten dugula esan dezakegu hori gainera gehitu